Oindala gutxi atera genula balantze represioa azkeneko bi urteekin, batez beste astean behin atxilotu egin gaituztela. 3 egunetik behin 1.000 euroko isuna jaso izan dugula azkeneko bi urte hauetan, bataz bestez. Eta azkenekoa jaso izan duguna izan da flotillako kideak baitu zituztenean partida bat geratu izan zen Sadarrean, eta horregatik 52.000 euroko isuna jaso dugu. Gaurkoan batu gara hemen Sadarrean, martxa bat egiteko Iruñako espetxera arte, pixka bat salatzeko orokorrean Iruñan dauden pertsona presoak daukaten egoera, eta batez ere preso politikoen egoera. Gure jarduna ez talako bakarrik mugatzen futbol esparrura eta armaietara, baizik eta hortik haratago ere bai politika nahi dugulako, eta baditugulako gure aldarriak ere kaleratu nahi dituguna.